Elgoibarko zuhaitzak, gida eta sailkapen gakoa liburua idatzi du Andoni Segundok. Natur zientzietako irakaslea da eta betidanik izan du naturgaiekiko interesa. Zuhaitzetan jarri du begia oraingoan, eta Elgoibarko herriguneko espazio publikoan dauden zuhaitz espezie desberdinak jaso ditu gidaliburu praktiko eta erabilgarria sortuz. Piztu zitzaidan interesa, hasi nintzen liburu horrekin mendira juten edo parketara juten eta lan, eta hor hasi izan dana. Eta gero irakasle izan naizenez, martxan ere jartzeko aukera izan dut ikasleekin, beti fruituak eman ditu, erakargarria izan da ikasletzako, eta ondare artistikoa nahiko aztertuta dago, baina ondare naturala, egia esan, sasiaztuta dago. Eta gaur egun oso zaila da topatzea, batez ere jende gaztia, desberdintzen dituna, aritza edo lizarra edo azigarra, eta holan. Eta zaitu naiz utzun hori betetzen, ez? Proiektu hau izan dizudan bezala aspaldikoa da, ez? Eta baina jubilatu nintzenean, duela urte eta erdi, ia 2 urte eta hasi nintzen, baina niretako, ez? Hau da, disfrutatzen, niri gai hau gustatzen jata, ondo pasatzen duen, eta hasi nintzen Elgoibarren kilometroak egiten, baina zuhaitzak ezagutzen, ez da? Baina lana egin ahala, konturatu nintzen, tresna baliogarria izan zitekeela, ez? Hau da, funtzionala, erabiltzeko moduan, ez da? Eta, hasi nintzen forma emoten, eta hauze da, artela lana. Gero esan behar da, pixkat, amaierari gabeko lana dela, ez? Azpilikago. Hori bai. Betxu, dagoeneko agortu egin dira argitatutako aleak eta holan, baina bertsio digitala jarriko dugu. Bertsio digitalean aldaketa batzuk egin ditut. Eta herritar batzuk ere, gitxi baina batzuk etorri zaizkit, komentario iruzkin bat edo ekarpen bat edo emotea, ez da? Hau da, eta hori izan da nire filosofia, ez? Hau da, lan kolektibo baten hasiera izatia. Hor, duaripe Elgoibarren aldaketak gongo dira, edo zuhaitzak eroriko direlako, moztuko dituztelako, edo ale berrizak edo espezie berrizak ekarriko dituztelako, ez da? Hori ahaztu gabe egongo dela jende nahiko, batez ere nagusiak eta ezagupen asko izango dituztenak, zuhaitzen inguruan, horien jakintza ere behar da. Eta gero hori jungo zerate elikatzen webgunean, interneten. Webgunean. Ez dut deskartatzen igual bigarren tiraldia egitea, baina hori udalaren esku geldituko zen. Zeta, aprotsatzen dut esateko, ikusterakoan ze sortzen nahi izan, eta funtzionala edo tresna bezala erabiltzen zitekela junintzela udalana, eta egia esan oso harrera ona izan nun. Hau da, oso ondo dutu zaien lana, eta laguntza eman diate. Nik aldiz, esan nien nire egindako lana, baina ez saltzeko inunez. Baizik eta udalak horren kargu egiteko eta jartzeko edo egiteko berakin ikusten zutena. Eta hauze da fruitua. Euskaraz idatzitako liburua da, ezta? Esplika iguzu pixkat zergatikan, ero ze? Bai, hori izan da beste helburu handienetako bat. Zeta kontuatu nintzen ondare naturala alde batetik ahazten ari zala, ez dago zainduta eta holan, eta gaina euskaraz are gutxio. Zaila bada interneten edo bibliografian topatzea euskaraz zeo zer, zuhaitzei buruzko nomenklatura adibidez, ziarro galduta dago. Eta jendeak ez du ezagutzen lizarra edo astigar, edo inkluso minimoak ere, oinarrizkoak, aritza edo pagua ere, zalantza baitxu, ez da? Horan. Gertatu zeidan, hau egiten ari nintzela, elkartu nintzela
jardinak eta zaintzen dituen hainbat pertsonekin, ezta? Beraiek ere gehien bat erderazko izenak erabiltzen dituzten, nahiz eta euskaldun petuak izan, eta adituak horretan. Utzune hori berreskuratzeko batetzeko ere, nire tantatxo bat jarri dut. Eta horrekin lotuta, Euskal Abizenen asuntu, ezta? Zuhaitzen izenetatik datozen Euskal Abizenak, ero pizkat lotura hori? Baina hori ez da islatzen, egida honetan. Ikerketa guztietan gertatzen bezala, zu hasten zera ikertzen, eta segitxuan, bentsauta, ateratzen dira, bigarren mailako adar mordua, ez da, ikertze hori. Horietako bat izan dira, zuhaitzen erabilpena, sukaldaritzan, medikuntzan adibidez, gure arbasoek Elgoibarren erabiltzen zituzten, medikuntza naturalean, holan. Eta beste bat buratu zeran, hori, zenbat abizen euskaldun egon daitezken Elgoibarren, jatorria, zuhaitz batetik, dagatena, eta badaoz, Lizarralde, esate baterako Paguaga, esate baterako, nahiko, gazteleraz ere, badaoz, Castañares, Olivares, Perales, Olmo, orduan, izango zen beste adar bat, jorratzeko. Zuhaitzak identifikatzeko lan hori egin ondoren, zer karritu zaitu gehien, ero Elgoibarko zuhaitzen inguruan? Esan dizudan bezala, ziren, Elgoibar ez da oso berezia, zuhaitzi dagokienez, baina, harritu ninduen, gehien bat, ikusteak Elgoibarren 60 espezietikan gora da hola. Hori asko da. Hori, Elgoibarren bakarrik gertatzen da, ez zioazki, Euskal Herriko herri iaia guztietan gertatuko da, baina, berezia da, berezitasuna da, Elgoibarren identifikatuta daudela eta lokalizatuta. Hortako, eta 60 espezie baino gehiago ezagutzeak ematen da aukeria ondo disfrutatzeko eta aukera anitzak ere ematen ditu. Hau da, eskoletan noski erabil daiteke eta gaina formatua berezia da hortarako, ez? Baina familia edo pertsonal mailan ere erabil daiteke, identifikatzeko eta inkluso ume txikiekin, gajo dikotomikoa oso zaila izango da bereentzako, baina liburua nahiko bisuala da, baitxa. Argazkiak agertzen dira eta jolas bezala erabil daiteke. Argazkien bitartez lokalizatzea eta ezagutzea nun dagoen, ezta? Planoetan ere markatuta daoz. Guztiak ez badira gehienak, orduan aukera anitzak ematen ditu. Eta Elgoibarren badaoz zuhaitz ale berezi batzuk, hau da, merezituenak ezagutzea eta jakitea, ez? Adibidez? Adibidez, betxu, hemen ondon dakauna, bada, munduko zuhaitzik haundiena. Haundiena ez altuena, ez da, nahiko altuak izaten dira, baina haundiena, masa gehien, egur gehien, materia gehien dakar, ez da, holan. Naturan nahiagatzen dira izatea 11 metroko diametroa. 11 metro zema da, ez da? Elgoibarren badakagu holako bat. Eta gaina ez dakite egoera oso honean dagoen. Mereziko zuen aztertzea, hau ondarea da, hau biziduna da eta zaindu behar du. Hau gela baten zaudela. Zuk pertsonen ezaugarriak aukeran ematen badituzu, demagun adibidez, emakumea da, edo neska da, edo mutila da. Eta hor, bi talde handi izango zen, hau da, ezaugarri batek zailkatu ditu, ezta? Gero, jarraitzen duzu, zuk aukeratzen duzu horitako bat, eta gero izan lehike, hile luzea, dakana, hile motza, beltzarana, rubioa, begi urdina, begi irunak, eta holan, aukerak emon da, eta zuk aukeratzen jarretzen duzu, aukerak eta hori nahi duzun organismoa topatu arte. Hori egin dut
Elgoibarko zuaitzekin. Hau da, nik lehenengo mostra osua, zuaitz guztiak ezagutu nitxun, eta gero zailkatu nitxun ezaugarrien arabera. Lehenengo postalde handi sortu nitxun. Hau da, hostoak izan daitezke zabalak, foliolo zabalak, edo bestela izan daitezke hauek bezala, orratz formakuak, edo eskatadunak. Hau da, hau izango zen beste talde bat, ezta? Eta gero, hauek izan daitezke bakunak, hau da, adar bakutzean hosto bakarra ateratzen da, edo bestela foliolo desberdinak ateratzen dira, hemen bezala, ikusten duzu ez? Eta horien barruan gero bi talde handi ere egon daitezke. Eta da, aurkakoak, hau bezala, ikusten duzu, hemen puntu bakoitzetikan bi ateratzen dira, beti. Eta gainera normalean juten dira giratzen 90 gradu, gero beste puntu bat eta beste bi ateratzen dira, edo izan daiteke txandakatuak, hau da, puntu desberdinetan. Eta gero, talde bakoitzean gero, hasi nintzen ezaugarriak zehazten. Izan zitekeen hostoaren forma, izan zitekeen hostoaren kolorea, berezia, baina beti izan behar da ezaugarri zehaz bat eta objektiboa bat. Adibidez, ez zuen balioko dezatea oso hosto politxa ditu. Edo oso usain honeko lorak, segun. Izan behar da oso zehatza. Adibidez, nik esaten badot, hosto haundixa eta zabala, hobi izango zen ezatia, 12 zentimetro inguruko luzera dakana, edo beti nahiko ondo identifikatzekoa dira.